Kaixo, ongi etorria. Ekuazio arrazionalak zatiki algebraikoak dituztenak dira. Hemen dago zatiki algebraiko bat eta hemen beste bat. Ze esan nahi du? Ekuazio hauek dutela behean izendatzailean xaren bat. Eta hauetarako bi ohar gogoratu behar ditugu. Batetik, MKT aurkitu behar dugula, era hortara kenduko ditugu izendatzaile guztiak, eta bigarrenik emaitzak aztertu egin behar ditugula. Ikusi behar dugu benetan soluzioak diran edo ez. Ze gertatzen da zenbait kasutan ez direla soluzioak izaten. Orduan hasiko gera, hemen adibide bat egingo dut eta gero aurreago beste bat. Jarriko diegu denei izendatzaile bat. Honek bat behar du eta aurkitu behar dugu MKT, multiplo komun txikiena. Zeintzuk dira faktoreak? Hau da faktore bat, jarriko dio parentesia. Hemen beste bat, orduan hartu behar ditugu faktore guztiak, ezta? Izango litzateke xa-ken bat eta xa. Orduan, denei jarriko diegu MKT. Xa, xa-ken bat, xa, xa-ken bat, eta xa, xa-ken bat. Hemendik hona zer egin dugu? Izendatzaileak bider ixa. Orduan, goikoa ere egin beharko dugu bider ixa. Orduan, hartzen dut goikoa, xa gehi bat, eta egiten dut bider ixa. Behekoan bider ixa egin dugulako. Hemen, zerrekin bideratu dut? Parentesiarekin, xaken bat. Orduan, goikoa ere parentesiarekin. Lehen zeon hau, orain bideratzen dut honekin. Hemen zer egin dut? Ba, guzti honekin bideratu dut, ezta? Ba, goikoa ere bai. Orduan jarriko dugu horrela, hiru xa eta xaken bat. Zer egiten dugu orain? Bai ezkerreko atala eta bai eskubiko atala xa bider, xaken batekin bideratu, eta orduan denak joan egiten dira. Eta hasten gara parentesiak kentzen. Hau banatze da, hau ere bai, eta hau egin behar da dena denekin, ezta? Orduan, hau izango litzateke xa ber bi gehi xa, berdin, hasiko gara honekin bi bider xa, bi xa, orain bi bider ken bat, ken bi. Minus xa bider xa, ken xa ber bi, eta azkenik ken xa bider minus bat, plus xa. Gogoratu, eh? Hau errepasatu dugu behin baino gehiagotan, dena denakin biderkatu egin behar da. Eta azkena, gehi, hiru xa bider xa, hiru xa ber bi, eta hiru xa bider ken bat, ken hiru xa. Orain zer egin behar dugu? Denak ezkerretara eraman, ezta? Bigarren mailako ekuazioa izango delako, seguraski. Ez badira denak anulatzen. Orduan, hemen dago berdintza. Orduan, pasatuko ditugu horrean. Dugu, xa ber bi. Hemen dugu ken xa ber bi, eta hemen hiru xa ber bi. Orduan, hau zenbat da? Minus bat gehi hiru dira bi xa ber bi. Eta bestaldera pasatzeakoan da minus bi xa ber bi. Eta hemen dugu bat. Bat ken bi, minus bat. eta orduan, hola jarriko dugu. Minus bat xa ber bi. Orain, goazen hartzea lehenengo mailakoak. Hemen dugu bat, hemen beste bat, hemen beste bat, eta hemen beste bat. Bi xa gehi xa, hiru xa, ken hiru xa, zero. Orduan hauek desagertu egiten dira, gelditzen zen bakarrik gehi xa. Gai askea minus bi pasa behar dut ezkerreko atalera plus bi. Berdin zero. Ekuazio osoa atea zaigu, baina koefiziente nagusia negatiboa da. Orduan egingo dugu dena bider minus bat. Eta era hortara lortuko dugu plus izatea. Denei ikurra aldatuko diogu. Eta zero ikurra berdin jarraitzen du, orduan jarriko dugu A dela bat, B dela minus bat, eta C dela minus bi. Horra hasiko gara xa berdin, minus baten aurkakoa bat gehi ken, minus bat bider minus bat, plus bat, gogoratu, hau beti plus da, eh? Ken, lau bider bat, lau bider minus bi, eh? Lau bider minus bi. Eta bi bider bat, bi. Ze gelditzen zaigu hemen? Ba, gelditzen zaigu. Minus lau, edo ken lau bider minus bi, zortzi dela, bat gehi zortzi, bederatzi. Zati bi, bat gehi ken hiru zati bi, orduan bi soluzioak izango lirateke. Ixa bat izango litzake. Batuketa, bat gehi hiru lau zati bi, bi,. Eta bestea izango litzake kenketa. Bat ken 3 minus 2 zati 2 minus 1. Hauek dira biak. Ikusi behar dugu benetan soluzioak diren edo ez diren soluzioak. Zer egin behar dugu? Ordezkatu behar dugu hasierako ekuazioan. Hemen. Ez hemen, eh? Hor goian. Orduan, ordezkatu dezagun. Birekin, ea ezkerreko atala eta eskubinekoa berdinak diren. Hori da lortu behar duguna. Orduan, ixa kenduko dugu eta ixaren ordez jarriko dugu bi. 2 gehi bat, zati bi ken bat. Berdin, eta hemen bi ken bi, zati bi. Ari gara ixa kentzen eta bere lekuan bi jartzen. Gehi 3. Edo 3 baten. 2 gehi bat, 3. Eta bi ken bat, bat. Berdin. 2 ken bi, 0, 0 zati bi, 0, gehi 3. 3 zati bat, 3, orduan, hau, bai, bada soluzioa. Orain berdin egin behar dugu minus batekin. Kentzen dugu eta jartzen dugu. Ixaren ordez minus bat. Gehi bat, minus bat. Ken bat, berdin, bi, ken, minus bat, orain bai behar dugula parentesia. Hasieran baldin badago ez da beharrezkoa, baina ondoren baldin bada bai. Zati, minus bat, jarri daiteke parentesia edo ez, hori berdin du, gehi 3. Goazen ikustea zer gertatzen den. Minus bat, gehi bat, 0. Ea behan 0 ez den ateratzen. Minus bat, ken bat, minus bi. Bi ken minus bat da 3, zati minus bat, eta hemen gehi 3. Zenbat da 0 zati minus bi? 0, berdin, eta hemen da, hau da minus 3, minus 3 gehi 3, 0. Ba baita ere betetzen da. Orduan, bi soluzio ditu, eta konprobatu ditugu biak betetzen dutela. Orduan gogoratu, hemen ekuazio honetan lan gehiago dago konprobatu behar dugulako emaitzak benetan soluzioak diren edo ez. Ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!.